nahi badezute baita ere daukagun eskratzen botoi bat galeriaren izenak hor dago jendeak egiten dituen azte. Bueno, bada Pepe Inventorren tailertxo bat. APP Inventor da aplikazioa mobilendako aplikazioa modu erres baten itxeko lainuan interneten dagoen Googleen aplikazio bat eta bueno, kidugu hemen da Nafarroko eskola bateko ikasliak ba euren aplikazioa sortzen. Ba bueno, ingoz bastante posik emoten da zela, así que gustora. Android telefonuetan instalauleiken aplikazioak da, ez dut zuen, ezin duzuen aplikazio oso komplikagoa, baina aplikazio simplia, jokuak eta itxeko oso gabilgarritxa da. Eta gero jente gaztia batez, bedo programetan ez dakixen jentiak ikasteko, kriston aukerak emuten da. Amabi, amair urteko gaztiak die, eta hor, David, ja ez dakixen bat aplikazio itxen, osake, pozik.